Kaixo, Sara, zer moduz? Bueno, dakizuenez, formatoen esperimentazioan gaude, eta formato honen esperimentoaren parte bada, hasieran ez eukitzea instituzioen presentzia, baina bai, instituzioak entzune ondoren, beraren agurrarekin amaitzeko. Zorionez, Zaragoza instituzioa, baina askoz gehiago da, bera psikologian doktorea da, eta psikologo bezala lan egin du 3. sektorean eta Gasteizko gizarte zerbitzuetan. Gasteizko gizarte zerbitzuen zuzendaria izan da, prestazioen eta inklusioaren zuzendaria izan da lanbiden, eta orain inklusio zuzendaria da Eusko Jaurlaritzan. Eta berari hitza pasatu baino harinago, bakarrik abisu pare bat eman nahi dut. Osea, bada esatea, esperimentatzen ari garenez, zuren eritzia behar dugu, eta nahi dugu. Guk egin du gure zatia, eta jasoko duzuen galdetegia izango da askoz ere errezagoa batetzeko, eta maituko duzue 5 minututan, benetan, erantzunak, eta erantzunak oso erabilgarriak dira guretzat, ezta? Hortik aparte, eskerrik asko etortzeagatik, eta Zararen hitzak amaitu ondoren, uste dut joango garela ez dakit nora, zer hartzen, eta networking egiten, eta nahi duzunarekin hitz egiten. Orduan, Zara, mesedez, zure txanda da. Oso ondo. Eskerrik asko Fernando, eta Arantxa, Igor, Maite Ainoa, Hugo Usu eta Jose Ramon ere bai. Benetan, plazer handia izan da, zuen arteko elkarrizketak entzutea. Guztioi zer pentsatu ematen digute zure gogoetak, eta pentsamendu ari asko utzi dizkiguzue josten hasteko. Gaurkoa bezalditik bultzatutako politika publikoen ebaluazioari buruzko 2. topaketa izan da, jada dinamika eta neurria hartzen ari gara. Ikaskuntza partekatutako gune hauetan, hainbat arlotako eragile bitzera gonbidatzen gaituzue, politika publikoak ebaluatzeko ezagutza komunitate sortzeko asmoz. Ikasteko aukera bikaina da, baina zer ekarpen egin dezaket nik ebaluazioari buruzko ezagutze komunitate batean. Seguru hasieran nik bezala zuetako askok egin diozue galdera hau zuen buruari. Bere garaian eta gaur ere bai, Fernandok azaldu zigun ebaluazioa ez dela zerbait tasatua eta finkatua, baizik eta horri heltzeko hainbat ikuspegi eta planteamendu daudela. Ez dagoela eredua argi eta bakarra ebaluazioan instituzionalizatzeko. Eta nola hori egiaztatu ondoren, bezaldik duen mandatua garatzeko, beharrezkoa dela hainbat arlotako erreferente zinguraturik egotea, eta ikuspegi eta jakintza ezberdinak txertatzea. Izan ere, planteamendu eta jakintzan hitzei leku ematea eta parte hartzea sustatzea apustu estrategikoa da. Eta zarantzarik gabe guztiontzat oso aberasgarria izango da, izaten ari da. Ez dakit metaforak egiten oso ona naizen, gorputzarena asko gustatu zait. Baina niri horretan pentsatzean kaleidoskopio baten irudia datorkit. Eta kaleidoskopio bat ekarri dut hori azaltzeko. Bezaldetik, Euskadin enplegu eta inklusio politika publikoen ebaluazioaren armazoia egiten ari zarete. Hau da, ebaluaketa garatzeko eta instituzionalizatzeko engranajearen parte izan behar duten oinarrizko elementuekin, izpilu izdatzen prisma bat eraiki duzue, guri bertatik begiratzera gonbidatzen gaituena. Gu, politika publikoen diseinuan eta kudeaketan, praktika profesionalean, unibertsitatean, esku hartze publikoan, 3. sektorean edo eremu pribatuan lan egiten dugun pertsonak, gu guztiok, kaleidoskopioan sartzen dituzuen kolore eta forma ezberdinetako laminak gara. Eta tutua giratzen goazen einean, kaleidoskopioaren sistemarekin eta mekanismoarekin, gure begiradak mugimenduen dauden irudiak osatzen dituzte, biderkatu egiten direnak. Topaketa hauetako bakoitzean, buelta bat ematen diozue, biraketa bat kaleidoskopioari, eta zurotzotik begiratzera gonbidatzen gaituzue. Eloisa del Pinorekin eta Barbara Agerrekin izan genuen lehen topaketan,
ebaluazioaren mundura hurbildu ginen. Kontzeptu konplexuak erraz azalduz, lortu zuten a priori gogorra edo zaila izan daitezkeen zerbait ulergarri bihurtzea. Eta ez hori bakarrik, baita ere, ebaluazioaren arloan adituak ez garen pertsonak ekosistema honetan paper bat izan dezakegula sentitzea. Bigarren topaketa honetan, sare hori berriro sentitu ahal izan dugu. Eta bezaldiren eta unibertsitaren arteko aliantza estrategikoak eman ditzakeen fruituak ikusi ahal izan ditugu. Niri ibilbide profesionalean, behin baino gehiagotan, izan dut unibertsitatearen eskutik lan egiteko aukera. Esate baterako, Gasteizko Udaleko gizarte zerbitzuetan, programa berrien diseinuan, zenbait zerbitzuren eraginaren ebaluazioan, edo beste ekimen batzuetan. Eta berrikiago ere, unibertsitatearekin lan egiteko aukera izan dugu lanbiden, enplegu eta inklusio eskala laboraren tresnaren diseinuan. Honekin guztiarekin adierazi nahi dut esperientzia oso positiboak eta aberasgarriak izan direla guztiak. Esku hartze profesionalaren ezagutza praktikoa eta ezagutza akademiko-zientifikoa elkarren osagarri dira. Eta politiken ebaluaketa eta diseinuarekin sor daitezken sinergiak oso indartsuak dira. Ezagutza zientifikoak, zorroztasuna, metodologia eta tresnak ematen dizkigu. Eta era berean enplegu eta inklusio arloetako ezagutza espezifikoek lagundu dezakete hauen ebaluazioa bideratzen ezinbestekoak diren gakoak ematen. Inklusio eta enplegu politiken gako ez eta arlo horretan ebaluatzeko erronkez luze hitz egin genezake. Baina gaur zenbait ideia azpimarratu nahi nituzke. Guztiak nolabait atera dira goizean zehar. Horiek lege agindu bati erantzuten diote politikak dira, hori esan dugu. Guzti hauek beraz eskubideak diren ondasunak babesten eta sustatzen dituzten politikak dira. Hala nola, enplegua, diru sarreraren bermea eta pertsona guztiek erabateko inklusioa lortzeko behar diren laguntzak jasotzeko duen eskubidea. Eta erakundi publikoek hori bermatzeko erantzukizuna eta bete beharra dugu. Enplegu politikek, diru sarrerak bermatzeko politikek, inklusio eta laneratzeko politikek eremu batzuetara mugatzen dira, baina eremu horik zeharka intersekzionatzen dute pertsonen bizi ibilbidetan beste eremu batzuekin. Osasunean, hezkuntzan, etxebizitzan, zainketetan eta harreman eta komunitate integrazioan. Beraz, ebaluazioak nahita ez kontuan hartu behar ditu, inklusio eta bazterketa prozesuen dimentsioan iztasuna eta inklusio politiken beharrezko begirada intersektoriala eta transversala. Jakin badakigu ebaluazioa konplexua dela, eta inklusio prozesuak ere korapilatsuak dira, baina are gehiago inklusio politiken ebaluazioa. Erronka bat da konplexutasunaren ikuspegi hori eta ebaluazioak izan behar duen beharrezko praktikotasuna modu orekatuan konbinatzea. Erronka horri erantzuteko eta inklusio politikak ebaluatzeko tresna egokiak garatzeko unibertsitateak paper oso garrantzitsua duela uste dut. Beste kontu bat da, enplegu eta inklusio politikek pertsonen bizitzarako ezinbestekoak diren ondasunak babesten dituztela. Erantzukizun politiko dugunok, zerbitzu publikoak bermatu behar ditugunok, oso kontziente izan behar gara egiten dugunak eragin handia duena pertsonen eguneroko bizitzan. Eta gure politiken hartzaile diren pertsonekin esperientzia aditua direnak kontrastatu behar dugu nola bizi dituzten garatzen ditugun politikak. Hori kontuan izatea beharrezkoa da ere bai, ebaluazioa egiten dutenentzat eta inklusio politikei buruzko balio juizioak egin behar dituztenentzat. Izan ere, ebaluazioak politiken baliokatean non dagoen aurkitu behar du eta harretan bertan jarri. Nire ustez adibidez, konfidantzazko profesional baten laguntza izatea elementu nagusietako bat da enplegu eta inklusio politiketan, naiz eta konfidantza hori ukigarria edo neurtzeko zaila izan, adibidez. Baina horrek galdera garrantzitsuetara garamatza. Gaur galdera garrantzitsu horiek azpimarratu dituzue atera dira. Zergatik gaude hemen, zer egiten ari gara, nola egiten ari gara, zertarako enplegu eta inklusio politikak, zerk ematen die balioa. Esan duzuen bezala, benetako gizarte inpaktu iraunkorra izatea, amankomuna lortzea, pertsona guztien ongizatea eta eguneroko bizitza hobetzea dakarrena.
zein neurritan iristen da egiten dugun guztia jendearen bizitzara. Noraino betzen dugu elkar bizitza. Pentsamendu hori maiz izaten dut. Eta galdera horretara itzultzen naiz dena zalantzan jartzen dudanean eta nire lanaren zentzuarekin birkonektatu nahi dudanean. Politika publikoek, enplegu eta inklusio politikek, ebaluazio politikek, ezagutza garatzeko unibertsitateak gidatzen dituenak edo beste inozeinek, balio publikoa eskaini behar dute, guztion ongizatea elikatu behar dute. Ikuspegi publiko eta amankomunarekin, eskubideen eta guztion ongizatearen ikuspegiarekin bat gatoz. Gure jardunaren eta eraikitzen ari garen lankidetza harremanean muinean dago. Eta ideia horrekin amaitu nahi dut. Mila esker guztioi eta hurrengo topakera arte. Mila esker. Eta mila esker baita ere interprete teknikari guztiei, eventokia eta peña eskala enpretzeko jendeari. Mila esker.